Erromatarren gainbehera. Erromatarren inperioaren gainbehera hasi zen. Hurrengo mendeetan Euskal Herrian aldaketak eta erasoak egon ziren. Baina Kristondoren 8. mendean tribu baskoiak batzen hasi ziren eta erromatarrei aurre egin zien. Eneko Aritza, lehen errege baskoia izan zen. 760an jaio eta 852an hil zen. Euskaraz hitz egiten zuen. Antso hirugarrena Iruñako 8. erregea izan zen. 985an jaio eta 1025an hil zen. Euskaraz hitz egiten zituen tribuak batu zituen. Bere erreinaldian, Iruñako erresumak historiako eglarik handienak izan ziren. Iberiar penintsulako iparraldeko herena ia osorik menderatu zuen. Erdiaroaz eliza, gaztelu eta arrosi asko eraiki zituzten. Guk hainbat ikusi ditugu eta Xabier gazteluaren maketa eraikitza pentsatu genuen. Nafarroan dago, Zangozatik 8 kilometrora. Eraikinaren atalik zaharrena erdian daukan dorrea da, San Miguel izena du. Dorre hori seinalak egiteko erabiltzen zuten. Beranduago Xabier basilika eraikin zuten. Hemendik aurrera, denboraldia errespetatzen jarraituz, Tolosako historia pasarte batzuk, Frantziako iraultza, Bigarren Mundu Gerra eta abar kontatuko ditugu. Erdiaroa. Ikasketa. Jauntzen semeak elizetan zeuden, eskolara joaten ziren. Apaizek irakurtzen, idazten eta kalkulak egiten irakusten zieten. Apaizek esandako guztia egin behar izaten zuten eta ikasleek ondo ikasteko jotzea eta zigortzea normala zen. Horrez gain, zaldi gainean ibiltzen eta ezpatalde erabiltzen ikasten zuten. Mutilek eta neskek ez zuten lan berdina egiten. Mutilek aitan lanbidetik ikasten zuten eta neskek amak egindako etxeko lanetik ikasten zuten. Umeak zaindu, azkaria prestatu eta abar. Lana. Erdiaroan, 3 lanbide mota zeuden. Soldaduak, erizgizonak eta langile arruntak. Soldaduen lana beraien herritarrei zaintzea zen. Eta kanpoko zetoztenei aurka burruka egiten zuten. Erizgizonak hildako animen alde otoitza egitea arduratzen ziren. Langile arrunten artean, hiritarrak eta herritarrak zeuden. Hiritarrak artisauak ziren. Jendeari saltzeko zapatak, arropa, ontziak, labanak eta bar egiten zituzten. Herritarrak nekazariak ziren. Eta jauntxo lurrak zaintzen zituzten. Eta uztaren zergak ordaindu behar izaten zuten. Denbora librean jauntxoek torneoak egiten zituzten. Elkarren aurka. Eiza ere gustokoa zuten. Jauregietarra juglarrak joaten ziren. Aintzinako historiak kontatu eta abesten zituzten. Nekazariek festa egunetan kirolak egiten zituzten. Borroka, piso eta gizi jaurtiketa, oilar borroka eta abar. Janaria. Nekazariek gehien jate zutena ogia zen. Lekaleak eta sagarrak ere jaten zituzten. Haragia gutxitan jaten zuten. Aukera zutenean, burua eta erraiak, bihotza, birikak, hankak, belarreak jaten zituzten.
Arabiko beste parte batzuk, Solomoa, Serra eta Txuletak, aberatxe bakarrik jan litzateke. Euskal Herriko pitarra edaten zuten, sagardoa urarekin nahastuta. Nekazariak naturarekin lotura estua zuten, bizi irauteko behar zuten guztia handi lortzen zuten. Etxeak eraikitzeko eta sua pizteko basotik egurra hartzen zuten. Aurkitzen zuten fruit jatorkua osatzeko eiza egiten zuten. Aurkitzen zuten fruituak eta ontxoak jaten zuten. Jauntxoen etxeak, gazteluak, edo elizak eraikitzeko menditik argia hartzen zuten. Zoroak eureztatzeko garbitzeko elikagaiak prestatzeko ibaietatik ura erabiltzen zuten. Tolosa, 1100 urtetik hasita, oso inportantea izan da Gipuzkoan. Gipuzkoako artxibo guztiak Tolosan gordetzen ziren. Tolosa irla bat zen. Alde batetik hori ibaia eta bestetik Gaundia kalea zeuden. Garai hartan Tolosa arresiz inguratuta zegoen. Frantzia, Nafarroa eta Gaztelaren artean bidaiatu behar zuten merkatariek Tolosatik igaro behar izaten zuten. Tolosatik pasa izateko ordaindu egin behar izaten zuten. Gaztelatik etortzen zirenak, Triangelu plazako gaztela atetik sartu behar zuten. Barruan, kartzela txiki bat bezala dago. Sagarrak lapurtzen eta horrelako gauzak egiten ibiltzen zirenak, ara sartzen zieten. Eta handik pasatzen zen jenteen burlak eta zikinkeriak jasan behar izaten zituzten. Nafarroatik etortzen zirenak, Napar zubitik sartzen ziren Tolosara. Hori ibaia zeharkatzen du. Zarkausia eta Santa Clara komentuaren artean dago. Bide bakarra zegoen ara joateko, baina beranduago zubia zabaldu izan zen. Gerlariek algaina erabiltzen zuten, etxaiek harrapatu eta beraiei hiltzea baina nahiago izaten zuten. Agina joan eta beraiek pozoitu hartu. Horregatik daude. 3 agin Gipuzkoako albonean. Tolosako etxeak egurrezkoak egiten ziren. Errementari ugari zeuden eta sarri suteak egoten ziren. 1503an sute handi bat egon zen, eta ia dena egin zuen. Andramari parrokia ere egin zuen. Andramari eskulturari besoa eta azpotoloa egin zitzaizkion. Andramari eskultura 11 batekin estalita dago. Txorikakak Andramariren gainera ez erautzeko. Txorikakak Andramari eskultura ondatu egiten dute. Andramari parrokia Gipuzkoan dagoen elizarik handiena da. Eta 200 urte pasa zituzten hori eraikitzen. 1789an bukatu zuten Andramari parrokia egiten. Sute hartatik aurrera, Tolosako etxe guztietako lehen solairua agizka egiten hasi ziren.